Paula, Ander, eta beste guztiak. Zuek etzarete haizeak ekarritak horbela. Herriak ekarri zaituzte. Herriak herrian nahi zaituztelako. Gaur 8:00 ongi etorriak gure presoei geltokian. Gaur 8:00 deno geltokian. Aizak, eskazak tasiat. Ez, itxen. Hobeto anulatzea. Zuretzat, tasia zain daukazu. Esan dizut anulatzeko. Anulatuan eukan tasia. Ez dakit ezertxo ere. Zuretzat, zanzinenea jauna. Pentsatu dia zornia matraileko ordaintzea. Ba, egintzak. Eta etzakela segi zorratzen. Oroita di. Nahikoa dia gerra batekin. Geltokira! Geltokira, orain? Ez noa. Orduan oinez. Ez du beldurrik izango, noski. Hau zergatik egiten du. Duintasun individuala da kolektiboa. Estimatzea dut eta, besterik ez. Nik ere estimatzea dut.
Leku izorratzea. Ikusten denez gerrek badute bigarren aktu bat. Dragoa behar dut.